Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guzti horietan ongi etorri bigarren kafera. Gaur momentuz argindarra daukagu. Ez dakit gogoan duzuen, baina duela urtebete Europako hainbat txokotan argi gabe geratu ginen. Irratsaio amaitu eta berehala itzali ziren argiak. Egun hartan gertatukoari buruz orain arte argitaratu diren txostenen arabera, faktore askoren kombinazioaren ondorioz gertatu zela dirudi. Hasiera batean, larrialdiak kalte materialak soilik eragin zituela uste bazen ere, kalte handiegoak ere eragin zituen. Ez genuke ahaztu nahi, Basauriko zaharretxe batean egoiliar bat hil egin zela. Emakumeak oxigenoterapia behar zuen eta. Bitartean beste askok festa giroan eman zuten eguna, eta kaleak bete egin ziren. Hori ere izan zen egun horren errealitatea. Otro apagón, vamos pa' los bleachers a prender un blon. Antes que a Pipo le dé un bofetón. Puerto Rico está en cabrón, ey, estoy en cabrón. Puerto Rico está en cabrón, ey, ey, pichea Maldiva. Yo me quedo en Palomino, ey, si no me voy para redes. Un saludo a mis vecinos, ey, aquí el calor es diferente. El sol está ahí, no, ey, la capital del perreo, ahora todos quieren ser latinos, no, ey, pero le falta sazón, batería y reggaetón, ey, ey, cuido conmigo. Musika tresna kalera atera zituzten hainbat musikarik, gitarra baten bueltan asko izan ziren orduak abesten eman zituztenak. Beraz, musikari bat aipatuko dizuet, Willy Colon estatuatuar salsa musikaria eta gizarte ekintzaile izan zen, gaurko egunez jaioa, 1950ean. Tromboi jotzaile gisa hasi zuen bere ibilbidea, baina abestu, idatzi, ekoiztu eta antzeztu ere egin zuen. Colon salsa musikaren aitzindaria izan zen eta generoan gehien saldu zuen artista. Fania Recordsekin lotutako New Yorkeko eszenan funtsezko figura izan zen.
Zuekin Julen Goikoetxe Orbegozo, egunon, Julen? Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia, egunon? Egunon. Zuekin Xabi Arrieta González, egunon? Egunon. Eta Eneko Iturbe Otamendi, egunon? Egunon, bai. Izketan ari zeizuen hau inigo Asensio Lurbide, zindiot parrari heldu gure txatean Gorkak Hermanos de Leche idazten duen bakoitzean, zetenak zaizki Hermanos de Leche Gorkarentzat, Gorkari, eta tira, gaur bigarren kafeak 1162 du, oraingoan bai asmatu dugu, goizak 10:16 minutu, apirilak 28, gu 5 hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, esandakoa, entzuleo, kongietorri, bigarren kafean zaretela, naiz irratian. Entzuleo, honekin abiatuko dugu gaurkoa, eta gainera, akaso gauzatxoak datoz, Muganen urrengo kontzertuari dagokionez, ze badaukagu gogoa, eurak zuzenen ikusteko, eta uste dute sarrera batzuk zozkatu izango ditugula Laster, baina hori Paulo Zurutuzak konfirmatu beharko digu. Berrieta zurekin Begietan arnasten duzuna Galdurreta berrieta zurekin Begietan arnasten duzuna Geratzen dena Muganen azken kolpe ontako kanta, eta badakigu eurak maiatzaren 17an Donostiako antzoki zaharrean izango direla, kaso guk sarrera pare batera izango dugu entzuleok, zuen artean zozkatzeko esan da bezala, eta Laster Pablo Zurutuza eta Mugantarrak gurean elkarrizketa akustikoan ere izango ditugu, kontzertu horren aurretik maiatzaren bigarren asteazkenean uste dut, gurean izango ditugula, oraintxe buruzari naiz, baina lasai data ondo itxita daukagu. Honetan, irensten duzuna geratzen dena Iasak honetan, etzen zaren ehantzu Maite duten tarteari leku egin behar diogu eta Julen Goikoetxe Orbegozo, zuri dagokizu maite dut hauekin abiatzea. Bueno, askotan esaten da, ez? Beti ez dagoela zerbait esan beharrik, askotan zer esanik ez daugazunean edo izketaldi batean zaudenean edo norbaitekin egoera jakinen batean zaudenean, beti ez dagoela zerbait esan beharrik, badaukagu joera beti zerbait esan behar horretan, eta askotan nahi gabe hanka sartzen da, edo ez duzu behar dena esaten, edo akaso
ondoan daukazun pertsonak ez du zure hitzik entzun beharrik ere. Kaso berak kontatu dizu zerbait, eta zuk ez badaukazu ezer esateko edo hobea da askotan isilik geratzea zaila da aldi berean, ze askotan utxune horrek dezeroso sentitzen gaitu, eta kontua da, badaukagu kuadrillako baten bikotea, minbiziarekin dago, bakuntzarik ezin zaio egin, eta bueno, pronostiko txarra daukat dena esaten hasita, eta kuadrillako kide honekin, egia da azken aldian, askorik egon gabean nintzela, etxean daukaten egoera dela eta WhatsApp ez mezu bidez eta hitz egindakoa bai, eta atzo topatu nuen, lehenengo aldiz azken hilabeteetan aurrez aurre, eta berarekin hizketan, bera kontatu zidan zein den egoera, eta momentu batean sentitu nuen, zer esan behar duen niko ni, bizitzen ari direnarekin, animoak eta ematen dizkozu, baina askotan, ez dakit nik sortez gertu horrelako egoerarik ez dute bizi izan, ez zaitokatu horrelakorik bizitzea, ez dakit zer sentitzen den, uste dut utxala dela gainera bere lekuan jarrena izatea, ez dakit zuzez zer ari direne bizitzen, eta geratu zitzean sentsazio hori ez, gauza bat askotan esan dudan hori ez, ez dagoela zerbait esan beharrik beti ere, ezberdina dela geratzen dizun gorputzaldi hori, ez diozu esan, ez daukazulako iruditu zaizulako ez daukazula ezer esan beharrik, edo ez diozu ezer esan, etzenekilako zer esan, ez? Bere egoeran jartzen saiatu zera, baina zinezkoa da, eta bueno, atzo egoera hori tokatu zitzaidan, eta bueno, mendik pesarka da, kuadrillakoari eta bere bikoteari. Nahi duzuna Gezurretan Javi Arrieta González, zein da zure maite duta? Gaur negatibo nator pixkat. Gaur ere, bai, azken aldian, ostras, gauza esango izut, Realak kopa irabazi eta bizitzan sinisten zenuela esan zenuenetik, dena maldan bera etorri da, Bai, agian isiligatu nintzen egun hortan. Bai. Kontua da, maiatzan 8 ostialako egitara hortan, atzo saia amaitu ostean, izketan egun ginen, nola egin, zer egin, hortik aurrera algoritmo guztiak txirrindularitzaren bideoak, argazkiak eta horrela azaldu zizkian, eta bideo bakoitza ikustenan, geroz eta gehiago estresatzen nintzen, hola, zerbait gauza berri bat lehen aldiz egin behar dudanean, nahiko nervioso edo jartzen naiz, ondo preparatuta nahi dut joan, nire gidoia, nire egiturarekin, eta sentitzen nuen, ez nekila nundik hasi edo nola egin, eta orduan, arratsalde guztia, bideo batek saltatzen zian, edo argazki berri bat, oso nervioso jartzen nintzen, eta horrek estres handia sortu zian, eta pare bat duda edo ditut, azaldu barrekoak edo argitu barrekoak, eta azaldu arte nahi lasaituko. Eneko Iturbe Otamendi, zure maite dut azin da? Lehenik eta behin esanet, Xabi, zuk esan duzut, zure algoritmo guztia dela txirrindularitzan oinarritu da, ezta? Nire algoritmoa nahiko kuriosoa da, ze nire algoritmoan esango dugu 3 ardatz nagusi daude. Bat da, Dostoievskiren memeak. Vale, ados. Hain da eneko hau guztia, vale? Jarraitu? David Lynchen elkarrizketa zatiak. Zalantzari gabe. Eta gero musika gomendioak. Ez dakit, iruditzen zait oso kombinazio kuriosoa eta... Iskiztak izu ze pozi jarrikoan nire mutilaguna hau entzuten duenean. Ze, etorri zanean, eta zu ezagutu edo, ikusi zuen antzumen zinela, joan ginenean esan zuen, mutil horri pegatzen dio Lars von Trierni buruzko zineforumetara joatea. Eta hau aipatu duzula orain Dostoievski eta Lynch eta, esko pozi jarriko da, ezkerrik ezkoneko. Bueno, orain bai, nire maite duta esan beharra dukat. Eta nire maite duta da... Zein da nire maite duta. Nire maite duta da kafea, txupatxusak, eta jazta. Kafea eta txopatxusak dira zure mundu fantastiko egun hauetan, ze bigarren kafean kafea erosi genuen atzo, gabe ginen, eta nahi alkortalez garaik koiak txupatxus batzuk ekarri zituen, aurrekoan utzi zizuen aurpegi petrifikatu horrekin errudun sentitzen zelako, beraz, zaude olatu aparrean. Egia esan bai, olatu aparrean hau horrein. Ze ona. Esan dezaket baietz.
Ba posten gara, izu. Goiuri, zure maite dutaren nahi nuke. Ze maite dut mota, nondi zatoz, zure bazara oso eskorra maite dutekin, aurtengo denboraldian. Kontutxo polit bat daukat, zuentzako. Zientziatik joko dut. Ondo iruditzen zaizu? Ados. Venga, zientziatik. Atzo entzun nuen, esan barni zuen, atzo irakurri nuen, ez dut irakurri, entzun egin dut TikTok batean. Neska batek, ikerketa bat aztertzen zuela, eta ikerketa horretan, esaten zuten, aipatu zuten, nola, ikerketa zen esperimentu bat, egin zutena pertsonekin, eta pertsona jarri zituzten malda baten aurrean. Ez tegit, egin dontzen, uste dut, mindian zela, baina, malda baten aurrean. Eta orduan aztertu zuten, pertsona horiek malda horrekiko zuten pertzepzioa. Eta orduan ondorizatu zuen ikerketa honek, esaten zutela, bakarrik zeuden pertsonek, malda oso handia zela pentsatzen zutela. Imaginatu, maldak zuela, ez dakit, 135 penditza. Lagun batekin balin bat zeuden, iruditzen zitzaizun malda askoz txikiagoa zela eta askoz xamurragoa zela. Eta are gehiago ikertu zuten, bi lagune talde horietan, harremana oso aspaldikoa balin bat zen. Hau da, elkar ezagutzen dugu duela 20 urtetik. Maldak are txikiagoa dirudiela. Eta orduan oso politia iruditu zitzaidan, zu lagunekin zaudenean, ez metaforikoki pentsatzeak, lagunekin zaudenean oztopoek ez dutela ematen hain larriak direnik, eta askoz, arazoek txikiagoak diruditela, eta oso polita iruditu zitzaidan. Orduan, bakarrik balin bazaude, mendiak ematen du askoz gogorragoa dela, lagunekin balin bazaude baina, eta hau da ikerketa zientifiko bat, ez dizut nik esaten, hau da ikerketa batek egin du, eta... Hori agian izan daiteke bien arteko gertutasunatik, edo esanet, bien arteko konversazioak diferenteak izango dira, bazakit duela 20 urtetik ezagutzen diren pertsona batzuen artean, edo atzo bertan ezagutu ziren bi pertsonen artean, ez da hori ere? Badu zentzua. Bai, hori egia da. Eta iruditu zait oso, ikerketa politia, xelebrea, batzuetan izortzek hitz egiten diogu, ikerketa zientifiko bitxien inguruan, eta hori iruditu zait, elkarbanatzeko moduko bat, eta benetan ikusteko, ondo inguratuta balin bazaude, bizitza, ez dela hain gogorra. Eta gurekin aldapak gogorrak izango lirake? Gure artean? Gu laguna garaia. Egunaren arabera. Egunaren arabera, bale. Eguna ordua. Minutua, segundoa. Nik maite dutei buelta emango diet, eta Xabi Arritaren maite dutera itzuliko naiz, maite dute 25 urtez egiten aritu naizen ofizio batean, eta da speaker lanak egiten, ni 15 urterekin hasi nintzen Tolosako San Francisco pasealekuan speaker lan horiek egiten, pixkat urteetan jendean marronatzen joatea, eta batzutan pasa izan du zait, ez dakit Oraitz Garzia bezalako lagun batek esatea, bai, ni hasi nintzen, zu deitu zenialako, eta ni nintzen gogoratzen hontan, Oraitz, nik ikusi zaitut speakerlanak egiten urtetan, eta bai, ikastaro bat eman zenun diputazioa antolatuta, eta beste, eta, borte askotan, jendean gainatzea ez, jendean nolabait, nahiko xelebrea den mundu batean txartatzen ibili naiz. Goiuri Zeizarandiak ere egin ditu bere speaker lantxoak tarteka engainatuta, bai ez Goiuri? Speaker. Julen Goikoetxea Arbegozo ere, duela urte asko ere engainatu menuen, hortaz ere nintzen konturatzen, pentsatzen hasita, hori ere horrela izango zen. Bai, urte asko dira. Eta azkena engainatu duguna, gehiago Julenek, nik baino, dena esaten hasita. 50-50. Hau 80-20. 50-50. Xabi Arrita izan da. Engainatu. Ez zara engainatuta sentitu?
Zertxo bat bai. Beti dago engainatze puntu bat, ze normalean bada bertigo ematen duen zerbait. Ez da kazetaritza, ez da tombola saltzaile izatea, hor erdian dagoen zerbait izaten da speaker lana egitea, eta izu, Xabi Arrieta maiatzaren 8an estrenatuko dugu speaker bezala, eta ez pentsa, Julen da biok gabiltza, kezkatuta gauza guztiak kontatu nahian, baina tira, gero, norberak deskubritu eta bizitzen ditu gauza hauek behar bezala, eta hori ere gauza ederra da. Aizue, haudan ere maite duta, baina txatera begirare jarri beharko dugu, ze pentsatzen dut egongo direla. Han maite dutak, Gorkak seguru, bota digula zerbait, bere zubiari dagokionean, eta txatera begira jarriko gara. Hementxe dago, Gorka, egunon, nire maite duta da salto gimnasioak 10 urte bete dituela zederra iganden ospatu genuen mendi irtera eta gero zelako luntxa jan genuen. Gorka, haure, bai, lehengoan ikusi nun bideo bat Gorkarena, gimnasioan tope ari zela. Bai, eta jartzen zuen, egin egoetzinen asko fijatu, jartzen zuen, zorionak salto, 10 urte... Ni bakarri fijatu nintzen Gorkarengan. Gorkak idatzi zuen horrelako mezu eder bat, saltoko kirolari eta entrenatzaientzat, eskerrak emanez, eta izu, kirola ere egin behar da, eta... Gimnasioak 10 urte, Gorka 10 urte aldara matza salton. Gorka, 10 urte eramatzazu gimnasioan, Gorka, Sant Esteban? Ni legon saltoan 10 segundu ikusi nitun. Horregatipa. Bueno, haundia egiten dute, kilan haundia egiten dute, kirola eta osasunaren inguruan, zederra atzo afaldu eta Gasteizko erretreta ikustea. Hani bilizinen. Edo etxeri ikusi zenuen. Takit banik. Telebistan botatzen dute, uste dutez? Bai. Uste dut telebistan ikusi zuela uste dut telebistan ikusi. Egunon gaztiak dio Indiokerrek, ez aserretu gaztiak kariñokin, esaten dut hermanos de leche. Eta Indiokerrek dio, leches de hermanos idazten ez duen bitartean. Hostia, hemen jendeak gaur goizan kafe hartu du Julen, baina txikoriarekin, Indioker, leches de hermanos idatzi ez hori giritsi egingo dira. Leches de hermanos ikusiko duzu, denbora kontua da. Behar ditugu kazetari gazte honak, baizu, badozkagu batzuk egia esan, etxe honetan gaztetatik lanak txukun eta ederkiari direnak egiten, eta besteak ere gazteak gara, Gorka, ez dakit hemen zesan nahi zenuen horrekin, baina tira. Indiokerrek jijiji, jajaja, jojojo, denak parraskada biltza hemen, zepena zindet jun mugan ikustea, auzoko jaiak ditut, Julen, animo, gozaldu dezu kanpon. Kanpon gozaldu dezu, Julen? Ez. Bai. Kaferik ez alduzu hartu. Kafe mutur bat hartu dut. Zarbait daukazue beti horre, tortilla, kafea... Tortillarik ez, Atzo opilla daukagu. Begira. June romatetik bargurenen opilla. Una, romateten izateko una. Aizu. Junek egiten duena. Saltxa pixka jarri barra dago, hemen. Saltxa pixkat. Estela, astertea goiz luze egiten da. Da, joixe. Bera, ondo moldatzen da bereziki postren sekzioan moldatzen da ondo, baina nik dastatuko nituzke gustora berak egindako kroketak. Baita ere, baina egia esan, uste Juneren gaietak direna munduko gaieta honenak. Nik hori behin pentsatu nuen eta jarraitzen dut pentsatzen. Beraz... Romatetez sentitu presionatuta, Ez, batez. Behin ekarri zituen gaietak. Baina gehiagotan ekarri ditu. Ja, bueno, Zuri bat egokitu zaizu hori da? Niri ez, oraindik, Bai, etorri zen. Ni ez. Bai, biok den hemen, justo. Ui. Leches hermanos, osiko zeitoa, trapatu. A ver, bio bakarrik den egun hortan, ofizinan, eta June etorri zen. Zigo, Juri? Ez, biok geunden bakarrik eta hemen sekretua kontatzen. Hemen irrati novela badago. Etorri zaite eguna. Juneren gaietak eta nahien arteko, labanka den arteko... Hemen labankadarik ez dago. Ize, bide batez. Gondo moldatzera. Duela 3 urte, lehen labankadaren edizio egin genuen. 3, bat, eta horren urtean beste bat okatzen dugu. Ez? Lehenengo edizioa duela gehiago izan zen. Bai, zulo askutzi genuen hor. Ez? Duela 3 izan zen? Edizio bat bai. Urren urtean ez. Lehen urtean duela 2 urte bai. Aia, duela 4, duela 2, urren urtean 2026 honetan egokitzen zaigu berriro labankat egitea. Hori da. Nik esan baina lehenengoa 2022an izan zen. Nik uste 3. 4 ez, 5 bai. Ez, ondo izan bai. Bian eta lauan. Bete bina izan dugu. Urte bakoitietan. 2, 4 eta 6 ez? Hori da.
Hori da? Bikoitietan. Bikoitietan izango da, bakoitietan ez. Entzuleok, Manua, agur, ondo pasa, zemuz, bizitza eta hori guztia. Horixe, labankadarekin martxan jarri barko dugula entzuleok, ze aurtengo abenduan, Durangoko azokan nahi genuke, labankadaren 3. denboraldia. Ideia bat badaukagu. Badaukagu, baina zizu kontatuko. Eta enekok beldurrezko, misteriozko eta giro polizialeko telesail asko ikusten ditu. Eta liburuak irakurri. Entzuleok, aurrera egingo dugu eta lehen aldiz berriro podcastaren atal berri bat dakargu. Hain zuzen ere, Pablo Zurutuz aipatu dizuegu lehen, bai, maiatzaren 17 Muganekin ariko dira Antzoki Zaharrean, Mugan gurean izango da entrevista akustikoetan maiatzaren 13an, baina Pablo Zurutuzaren lehen aldiz berriro hauek entzuten jarraitu ahal izango dugu noski, eta hementxe beste atal bat segituan izango garazuekin, gaurkoan Iker Iribarren eduki sortzailearekin aritu da Pablo Zurutuza. Egun hon entzule. Hau, lehen aldiz berriro da. Artista desberdinen lehen aldiak ezagutzeko txokoa. Artista bakoitzaren atzean, beti dagoelako lehen aldi bat. Gaur, Iker Iribarren. Komediarako joera nik uste txikitatik neuki dela. Nik uste beti izan izela pixat, como movidillo, pixat el... Zozakin nasan, el gracioso de clase, o aldi beran el tonto de clase, ez? Eta beti eukiet pixat joera hori, pues, hacer un poco el payasete. Eta, básicamente hori bizitza guztian eukieten zehoza izan dela, ez dela, zartzaroan edo nerabearoan edo ateraen zehoza, baizik eta txikitatik. Saio honen helburua artista desberdinen lehen saiakerekin konektatzea da. Gaztea zara, baina nolakoa zen Iker Gaztetxoa? Iker Gaztetxoa oso antzeko gira esan. Nik uste izateko modua ez daitela asko aldatu txikatikan, igual hori bai ez da guztiz ona, baina oraingo eta gaztetako Iker oso antzekoak izan dira beti. Ezagutzen entzaituenari, nola azaltzen diozu egiten duzuna? Nola azaltzeten egiten basikamente nik egiten da niritan lagunei pixate bai grazia egiten egiten gauzak, pentsatzen den nik ere bai modu batera gainontzeko jendeari ere bai grazia egin diezaiokela, eta pentsatzen dut hori grabatzea nire estiloan, eta helburua pixkat lortzean niri grazia egitenak jendeari grazia egitea, eta hori bastante satisfaktoria da, en plan, lortzea, jendea disfrutatzea, eta parre egitea, niri ere bai grazia egiten diten gauzetaz, eta basikamente hori egitena, nire eguneroko humorea o txisteak edo nire lagunekin dagatena, pantailan edo mobilan plasmatu. Nola hasi zinen eduki sortzaile izaten? Eduki sortzailea izaten hasi nintzen, bastante improvisau egia esan. Izan zen diru bat irazik egin osatanik Miluzera joan ginenean, eta diru horrekin joan ginen jatetxe on batera bazkaltzera, eta kasa juinera, eta bertan erabaki denun grabatzea bideo bat, gure beti zaitugun tontakeriekin eta gure estiloakin, eta jendeari gure zitaion. Izan zen pixat bideo improvisatu bat bazkaltzen, eta oso ondo joan zen. Eta gero genuen beste bat, bai ondo joan zara, eta ikusi nun nire komunikatzeko moduak edo zerrek jendeari beratzen ziola, eta nik bai disfrutatzen nula bai grabatzen, bai editatzen, eta orduan, aukera bat eman nion honi, eta aurrera, eta nahiko ondo dijoa egia zen. Referenterik eta helbururik? Erreferenterik. Ez dakat erreferente argirik ez dakat. Nik uste zera zande egiten nire estilo bat nire atratzen daitena, baina pixat Euskal Herri mailan baiakat
pixkat referente, bastante referente humore munduan Antxon Telleria iruditzen zait. Hitza ez da referente, baina pixkat ikuspuntua edo hori bai, ez dakit nola zein izan daiteken hitza, baina bai, hori izango litzateke pixkat Antxon, eta bestela referenterik ere ez dakat, nuk esango dakatenik. Duela gutxi hasi bazara ere, azken hilabeteetan zure edukia asko viralizatzen hasi da, sistematikoki. Nola bizi duzu momentu hau? Ba, egia esan, viralizatzena ondo, osea, egia esan bideo asko viralizatu dira nik espero baina askoz gehiago, eta iritsia nik espero nun jendea askoz jende gehiagora, eta gaina hone dakana da etzeala kostiente, porque ez da musiko bat bezala edo horrelako zera bezala zu azkenan kostientezela jendeak entzut zaitula kontzertuan ikusten zulako feedback hori, eta jende joatenako zu ikustera. Kasu honetan nik igotzen dut bideoak, eta nik jarri zenet igual, igotzen dut, gero ikusten mogilan jende sok ikusi dula, eta like eman diola, eta konpartitu dula, baina alaren ez kostiente jendeak errekonozitzen nahuela. Eta gero egia esan kalean, jendeak azken hilabetean bastante gelditu nahu, eta rekonozitu nahu, eta egia esan oso ondo eta oso polita da, baina jende oso jatorra da beti, eta feedback horrek bai, pues, pozten hau, da plan egiten naizena, ondo egiten naizena nesin jare. Nola egiten da eduki bat viral? Noski ez dagoela jarrai bidargi bat, baina jarraitzen duzu eskemaren bat edo dena delakorik? Ez, viral egiteko nik ez dut, ez dut eskema bat jarraitzen argia de ideiaren nun eman tekla, hori ez da igual formula, baizik eta gero bideo egiterako orduan bai gustatzen pixat estrukturatzea TikToken eta Instagramen funtzionatzen modura. Lehenengo segunduan agatzen zaizun introa adibidez oso klabea da jendea gelditu azteko, edo hasieran jartzen zuen tekstua ere bai oso klabea da, eta izan da dinamikoa da, isibine gutxi eta estimulo asko horrela funtzionatzen dute sarek, eta nik egiten dut, nahi gustatzen zaiten edo zer gauzai buruz egin, baina bai ematen diot pixkat, TikTokek eta Instagramek behar duten formula dinamiko hori, eta hori hasierako tekstua izatea lehenengo engantzea, eta gero bideo izatea, bastante dinamikoa, geldialdi asko gabe. Gaur egun, zure edukia denetarikoa bada ere, hasiera batean artista desberdinekin jatetxe desberdinetara joaten zineten, zu eta Joseba. Nola suertatzen da jatetxeekin erlazioa? Ulertzen dute, guzti hau? Bai, jatetxean hasieran bastante egiten nuen zeo zer da, eta de hecho gustatzen zaiten zeo zer da, bakarrikan oso bideo komplikatuak direla, edizio asko eskatzen duten bideo direla, ze minutu askoko grabaketak dira, eta gero orduak behar dira hori editatzeko, eta batzutan denbora lortzartarako zaila da, eta hartun pixkat, eta gaina enun lortzen ere esan formula dinamiko hori eskuratzea jatetxeekin, eta orduan orain pixkat pausatu dut sekzio hori, baina itzultzeko gogoak pixkat horrei buruz ematera, eta jatetxekin ondo, joan naizen guztietan beti oso ondo, ze gaina gu ni joan naizenetan ez da izan ere ez kritiko gastronomiko bat moduan, edo ez dakit nio zenando con Pablo bezalako jendia gea bezala dijoala hor ematea lekzioa jatetxei, baizik eta helburua da pixat, janaria hitzaki bezala, hitz egitea beste gai batzuei buruz, askotan gonbidatuekin eta gonbidatuei mini elkarrizketa bat bezala sortzea, eta jaren itzatea bakarrikan instrumentu bat hori guztia gauzatzeko, edo zentzu bat emateko pixkat kontekstu horreri, baina ez geha izan ez kritiko gastronomikoak, eta nik uste aldertatik jatetxeek beti feedback eraman digutela ikusutelako gure ikuspuntu ez zela kritika ez olako ez baizik eta disfrutatzea eta erabiltzea orain espazioa gure gauzak egiteko. Euskaraz komedia sortzen ari zaretenak beste alor artistiko batzuekin alderatuta ez zarete asko, baina geroz eta gehiago zarete. Nola ikusten duzu euskal industria zentzu honetan? Egia esan nik uste euskal komedia bastante momentu honean dagoela, jende asko dabil bakarrizketak egiten, humorezko bideak egiten ere bai interneten, eta nik uste beharrezkoa dela komunitate hori sortzea,
Ze ni uste Euskal Herria ez diala inundikan ezberdinak, beste herrialde bat gehiago gehala, eta azkenean hemen sortu ditugu munduko beste tokietan dauden mugimendu berdinak, eta nik uste komedia oso funtsezkoa dela bai kulturan, eta gizartean oso beharrezkoa den zer dela, eta nik uste herri nazio ikuspegi batetik ere bai komedia mundillo bat edo ez dakit nola komedia mundu hau edo komedia plataforma bat sortzea nik uste oso garrantzitsua dela, eta nik pozin nago hori handizen dijoalako eta horrela dijoalako. Eta nola ikusi nahiko zenuke? Nik ikusi nahiko nukena da jarraitzea igual, eta hori da gehiagora joatea, jendea joatea bai bakarrizat ikustea, lo que sea, eta nahiko nuke da nik ere bai, pixkat arlo hortan ere bai, igual nik jagin un bakarrizeta bat bakarra, eta dakat pixkat, eta ondo joan zaidan, dakat gogoak gehiago egiteko, orduan dedikatu behar pixka denbora horreri, dantzi beste bakarrizeta bat ondo dagona, eta baina nire helburua izango zen, pixkat ere bai, ni sartzea gehiago mundi hortan, bakarrizeta gehiago egitea, eta horre ere bai, disfrutatzea, arlo horrekin. Zein izan da zure azken lehen aldia? Eta zein hurrengoa? Nire azken lehen aldia izango da, ez da izan, baina ni uste jasin ezen zentratzen izango da triatloi bat egingo duten. Ze triatloia maite dut egitasmotikan jatzi ziaten parte hartzeko bertan eta triatloi bat egiteko udaran. Eta horrekin nabila, eta gogotxu pixak kirola azken hilabetetan alde batera utzieten gauza izan da azkenean lanak inibilain zelako ikasetekin, eta azkenean bideoak eta sortzerekin denbora bastante gutxiaka, eta kirola utzi aldi batera, eta gogotxu nago triatoia egiteko, egia esan. Hori guapo gongo da, kiro pixetik ingo dut, sofatik altxako naiz pixkat eta pixat forman jarri, gorputzak eta garunak eskertuko ditela, eta hori egiteko guakin. Eta nire hurrengo lanaldia, espero izatea, ateratzea proiektu interesanteren bat bertan parte hartzen, aterako direla, eta pixat, proiektu horiek pixat nahiago dela, igual horrendikan atera arte ez kontatuz, gero eta pixat gehiago sinisten dut, gafatuko detelako etatzen balin badet, horako gauzetan, hasi baina hori, aurrera batea proiektu guaporen bat, eta pixkat mundillo hontan gauza gehiago eta politakoak egitera. Iritsiko dira. Eskerrik asko Iker, hurrengo arte. Elkarrizketa hau duela aste batzuk grabatua izan zen. Eta Ikerrek aipatzen duen proiektu bereziura, Lasaka pasa izeneko podcast berri bat da. Iker Iribarrenek Ane Urrestirekin batera gidatutako saioa. Jada entzungai dagoena. Segi entzutera, eta hurrengo arte. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Topera nabil TikToken. Epa! Bai. Bigarren kafea eta naiz irratia ere bai.
Noski baietz, hortxe Entzuleok, edukiak, igual ez dakizu, baina TikToken tope gabiltza, Hori da, bai TikToken ere, edukia euskeraz oso beharrezkoa da, edukiak euskeraz beharrezkoak dira, beraz, gure izena jartzen baldin baduzu hor bilatzaian, bigarren kafea jartzen baduzu, edo naiz irratia, hortxe berala agertuko zaizkizue bideoak. Ta, aitzaki horrekin, aritzen naiz ni gauzak kuskuxeatzen, eta arduan topatu dut orain jendea ari dela, kontakizunak egiten hau, mai gorostiagari galtu beharko diogu, ea aproposa den, ahozkotasuna lantzeko, ze iruditzen zait baietz. Jendeak egiten ditu orain, kontakizunak, beraien egun perfektua, eta beraien amesgaiztoko eguna, nolakoak izango ziren. Orduan, kontatu egiten dute. Eta pentsatu dut, zuenak ere jakin nahi ditu dela, Julen Inigo. Eta nerea kontatu baita ere. Vale. Kontatuko dizuet eta horrela dinamika ulertzen duzu. Vale, begira. Nere egun, amesgaiztoko egunarekin hasiko nahi zagen, beste egun batean egun perfektoa kontatuko dizuet. Nere amesgaiztoko eguna litzake. Oean nago, lo nago, bakarrik nago etxean, eta zarata batek esnatzen nau. Gizon bat dago, nere lehioaren azpian buiaka. Eta sekulako zalaparta sortzen ari da. Eta orduan esnatu egiten naiz. Goiziko 5 dira. Buiaka eta buiaka ari da, begiratzen dut lehiotik, eta ikusten dut, ari dela, kalean, ezagit, agian kristalak apurtzen edo zerbait, eta orduan, deitu egin behar dut, edo udaltzain gora, edo nora baitera, abixua pasatzeko. Oera bueltatzen naiz, ezin naiz lokartu. Beste mundu guztia, jendea, lo dago, eta orduan, aspertutan nago. Erabakitzen dut, aprobetxatuko dudala, dutxa bat hartzeko, eta orduan garaiz hasiko naizela prestatzen, gero lanera joan behar dudalako. Sartzen naiz dutxan, eta irikitzen dut txorrota, eta ez dago urberorik. Urrotza dago, eta orduan erabakitzen dut, gorputza garbitzeko moldatuko naiz urrotzarekin, naiz eta sufrituko dudan, baina ura hotzegia dago ilea garbitzeko. Eta ilea ez nuen atzo garbitu, beraz zikina dago. Zait gustatzen ile zikinarekin ibiltzea. Ateratzen naiz, eta aukeratzen arropa jantzi behar dut lanera joateko. Eta erosoen erabiltzen dudan arropa zikina dago, eta orduan ez dakit zer jantzi, eta orduan armairua hankaz gora uzten dut, ez dut topatzen gauza duinik jantzteko. Hori ordu erdian, hori guztia. Hori dena. Azkenean lortzen dut, eta ateratzen naiz etxetik, eta joaten naiz lanera. Euriari du, aterki gabe atera naiz, eta boltsa bat baino gehiago daramat soinean. Segundu bate. Euria etxetik ikusi eta aterki gabe ateratzearena hori ja pixka bat hartaburu izatea da, Aizu, baino gerta daiteke. Gerta daiteke. Eta olestarrekin ateazea, hanga bustitzeko. Hori da. Zulatuta daude. Bai. Iristen naiz. Zulatu da bere olestarretan. Iristen naiz gure estudiora. Eta persiana itxita dago. Hori orduan egunero da txarra zuretzako? Nik iriki behar du pertsiana eta etzai gustatzen. Goiuri dago oso gaizki ohitut azken aldian, eneko persiana irikitze horri, Atzo nik iriki nuen, barkatu. Atzo. Vale. Itxita dago, iriki egin behar dut. Zabaltzen dut persiana, sartzen naiz, ordenagailua irikitzen dut eta ikusten dut gure eguneko bi gonbidatu nagusiek idazten digutela, esateko ez direla torreko. Bata gaixori dagoela eta besteari ezakitzer gertatu zaiola. Orduan, ez direla torriko. Orduan, azkar batean hasi behar gara, pentsatzen, edukiren bat behar dugula osatzeko irratsaioa. Nire lankideak ez dakit non dauden, baina ez daude hemen. Ez dira ageri. Inigok ajea dauka. Ez dakit non da. Ez daude... Ziriku nahi, Pelikanoa. Ez daude hemen. Eta orduan gogoratzen naiz, elkarrizketa akustiko bat dagoela egun horretan. Eta orduan idazten didate nire lankidek, esateko Goiuri laizter joango gara hasi montatzen. Eta orduan elkarrizketa akustikoko musikariak musikatresnak ekartzen dituzte, eta nik asmatu behar dut ze kable doan, ze lekutan. Eta oraindik txitxua, sufritzen horrekin. Ez da. Halako batean iristen dira nire lankideak. Eta egiten dugu saioa, aldugun moduan. Arazo teknikoekin, bai streamingarekin, irratiarekin, arazo teknikoak ditugu. Elkarrizketa akustikoko musikariak
aldet pixkat zure eguna konpontzen hasi. Lan errauzkek. Ez, hau da egun txarra izan behar du. Horretik, baina Kontakizunak izan behar du. niri ditzen pentsatzen zea besti jarri eta burura etorri zaiti doia Surmendiren hitzetan, gure jarri, entrevista jarri. akustikoetan, Jarri. eta pentsatu dut, honek kolpetik zure eguna aldatuko lukela. Bai. Goizetan Baina jarraitu egingo dut. Bai. Elkarrizketatuak, hau idoiarekin ez zaigu inoiz gertatu, baina beste norbaitekin bai, galdera guztiei monosilaboekin erantzuten die. Vale. Bai, ez, bai, bueno, ondo. Bueno, monosilo asko erabiltzen baditu erantzun osatzen dira, baina... Eta elkarrizketak gogorra egiten zait. Baina iristen gara, 12etara. Eta, bueno, amaitzen da lana. Orduan, deitzen didate, joan behar dudela, azkar batean, ze hitzordua nuen, errenta aitorpen egiteko. Eta ahaztuta neukan. Eta orduan, korrika batean, joan behar dut, paperak erdi prestatuta, errenta aitorpena egitera. Joaten naiz, ara, eta esaten didate, ez daudela dokumentu guztiak, Hombre, eta beste egun batean itzuli behar dudala, baina online hartu behar dudala hitzordua. Saiatzen naiz, hitzordua hartzen, eta hurrengo hilabetera arte, ez dago beste hitzordurik. Eta orduan, hartu egiten dut, ala beharrez. Bueltatzen naiz, estudiora. Gosea daukat. Baina nire lankidek esaten didate, ez dutela bazkaldu nahi. Baina nik bazkaltzera joan nahi dut. Baina nire lankidek ez dute nahi. Hori ere, egun gogorra. Hori izango litzake nire goiz amesgaiztuko Hori goiza. esatera nahi duan, goiza bakarri, 4 ordu bakarri pasa dira. Ez, bezala, gehiagin lizatuko naiz, eta hori izango litzake amesgaiztuko goiz bat niretzat. Zer iruditzen zaizua? bastante amesgaiztu, bai, baina... Kontatu zuk nola izango litzaken zure amesgaiztuko goiz bat. Vale. Kontua, presioan sentitzen naizela, 3 minutu gelditzen direlako eguerdiko 11etarako. Zuzura kontatu. Eta itxaso Leon Kareaga hemen sarbide eskian daukagulako. Baina, tira, bixi-bixien, esnatu naiz eta konturatu naiz amestu dudala, gure laborategian Imanolek armairuko kristala hautsi egin duela. Baina konturatu ere momentu horretan etzela ametsa. Bezperako mezu bat bazegoela, mugikorrean Imanol esaten, hori zaite eta hautsi dut. Eta ikusten dut nire sukaldean aspiradora baten dekonstrukzio mapa bat. Ui, Bai, zer zen nahi du horrek? erabaki nuela, biharamunean ez, bat gauean markatu, etxean aspiradora pasatzea. Ze Far West zirudien etxeak. Eta olako batean konturatu naiz, xurgagailuak ez dula xurgatzen, beteta duelako depositoa eta hasi naiz hori ustutzen. Baina hautsa du eta okorritu zait filtroa urazpitik pasatzea. Dena ondo, konturatu izan banintz, barruan beste filtro bat zuela eta hautsak urarekin kontaktuan horrelako mazakote argamasero bat sortu duela. Eta beraz, berriro saiatu nintzenan martxan jartzen xurgagailuak ez zuela xurgatzen, baina itzali egiten zela. Eta xurgatzerakoan hor geratutako ur argamasadun hori guztia zirkuiteria guztian zehar zegoela. Eta orduan goizean, derrepente, aspiradora bakarrik ari da sonatzen, oraindik ura daukalako, eta nire sukaldeak pena ematen du. Baina ez da hori bakarrik askatu zait zapatillaren punta, ze bi astez galduta izan dako zapatillaren punta askatuta zegoen, eta nik kola eman dio, baina berriro askatu da, ze ez dut nahikoa pegatu, eta nire kotxeak arrankatzerakoan eman du argitxo hori bat, averia de motor. Eta azken urteetan averia de motor hainbat ibilgailutan gehiegitan agertu zait, eta hasi naiz pentsatzen akaso biziletan ibili beharko nukela bizitzatik. Baina tira, iritsi naiz laborategira, eta hemen kaferik ez dago. Orain artekoa egia zen, mendik aurrera ja fikzioan murgiltzen ari naiz. Kaferik ez dago, eta nik kafea behar dute esnatzeko. Baina, idatzi digu elkarrizketa akustikoa egitera datorrenak esanez bere furgoneta hautsi egin dela. Eta ezin duela etorri, Mikel Urdangarin bat egin digu. Eta konturatu naiz, kontrabajoko klasea daukadala arratsaldean, baina ez dudala aste guztian zehar jo, eta iritsiko naizela irakaslearena, azken astean partitera utzi nuen leku eta egoera igualean ezin fa klabean semikortxeak irakurri, edo irakurrita ere ezin arku bat zintzon, behar bezala mugitu. Horlako zerbait goiuri.
Ze gogorra. Bai. Errealitatea okerragoa da. Entzule, goizeko 11 ditugu jarraituko dugu TikTokeatzen pixka bat, gustorari naiz, baina azken ordukoaren bila egin bar dugu salto gure Bilboko estudiotara Itxasoleon Kareagalan. Antxe preste dugu eta Itxasoleon, egunon? Kaixo, egunon, maiatzaren bateko mobilizazioak baino egun batzuk lehenago eman dituzte ezagutzera astearte honetan langabezia datuak. 10.500 pertsonako hazkundea izan da Hego Euskal Herrian, 120.600 pertsonak eskatu dutelarik lanpostu bat 4 euskal lurralde horietan. Langabezia datuak kaskarrak beraz, lehen hiruileko honetakoak Espainiako Estatuko Estatistika Institutuak argitaratu ditu astearte honetan esan bezala biztanleri aktiboaren inkestaren baitan. Hego Euskal Herriko ikasturte amaierako 110.000 enplegu eskatzaileetatik 120.600era igo dira ehunekoetan 9,5% igoera da hori, eta aldi berean 18.900 pertsona landun gutxiago daude. 1.309.900 landun guztira. Iazko lehen hiruilekoko datuekin alderatuta 12.500 langabe gehiago daude 4 lurraldeetan, eta herrialdeka langabezia tasa 7,39% da Gipuzkoan, txikiena, naiz eta enplegu tasa ere txikiagoa izan, ondoren Araba dago 8,88%rekin, Nafarroa berriz 9,9% da, eta Bizkaian langabezia 8,8% da. Nazioarteko albiste bat ere aipatuko dugu, izan ere Australiako gobernuak plan berri bat iragarri du Google, Meta edo TikTok bezalako erraldoi teknologikoak informazio edukiengatik ordaintzera behartzeko tokiko dirusarreren 2,25% kargaren bidez komunikabideekin akordiorik lortzen ez badute. Anthony Albaneseren gobernuak iragarritako neurri albistegiekiko negoziaziorako pizgarrien legegintza zirriborroaren parte da, maiatzaren 18 arte zabalik dagoena, eta egungo negoziazio sistema plataforma digitalekin ordeztea du helburu gobernuak gutxiegitzat jotzen baitu. Proposatutako eskemaren arabera, plataforma handiek zerga saiestu ahal izango dute albiste editoreekin akordio komertzialak sinatzen badituzte, pizgarri gehigarriekin, edabide txikiagoekin itunak egiteko. Bi albiste horiekin geratuko gara oraingoz, bertako bat eta nazioarteko bat, eta 12etan izango dugu informazioaren ariaren bigarren edizioaren aurrerapena. Gero arte beraz. Eskerrik asko Itxaso Leon, aurrera egingo dugu, eta ez dakite Eneko Iturbe gurera hurbilduko den, ze badakite hainbat berri xeleber prestatu dituela, baina igual TikTok mundu honetan ere gurekin parte hartu nahi dugu, Juri. Galdetuko diogu. Beste konpainia ona jateko onarekin ez dut gehiago arroba dago kantauri etxas. Nik esango nuke Julen Goikoetxea ari zela zuen zuten, ni egiten ari nintzen hausnarketa berbera egiten. Zer? Gure bizitzak sinpleagoak direla. Bai, bueno, ez dakit, Zer, zuri, esnatzen zarete eta dutxara sartzen zarete eta ez dago beroa eta zuei bostaxola? Bostaxola ez, baina aurrera egin behar. Bueno, eski aurrera egin behar, hori baino gehiago zenuen nire itzizkitela hainbeste gauza pasatzen. Nik zure kontakizunean egiazkotasun zantzu handiak harrapatu ditut. Sufritu egin duzu. Bai, kontatu duzun guztia, inoiz gertatu zaizulako, eta akaso egunen batean dena kolpetik ere, bai. Baita, hori gertatzen da, bai. Aldiz, egizu nire egun perfektuan zer gertatuko litzaken. Ez dut kontakizun oso egingo, baina nire egun perfektuan ospatuko genuke 1000. Saioa berriro, bigarren kaferen 1000. Saioa berriro, baina gu joan behar gara soilik hitz egitera. Hau da, ez gara arduratu behar muntaiaz, ez gara arduratu behar 1000. Txidalekun egin genuen, kudeaketaz, lekuaz, ez, guk egin behar duguna da, norbaitek dena antolatzen du, eta guk agertu behar dugu, 5 minutu lehenago, hitz egiteko prest. Bez, Julen eta Bion egun imperfektuan, egunik txarrenean, hori gertatzen da, ez dugula kablerik bota behar, eta orduan triste gaudela. Zuen egun, claro, niretzat perfektu litzateke dena montatuta eguta, baina zuek gozatu nahi duzue prozesu horrekin. Montaiaz, desmontaiaz ez. Gero, egia esan, nahiago izaten dut, jendearekin tragotxo bat hartu, eta Julenek hori edez. Bi hemen gaude, 3 pelikula beraren, 3 bertsio. Goiurek nahi du, ez montatu eta ez desmontatu. Ez. Nik nahiagoko nuke montatu eta jakin gauzak nola doen eginda, ze horrek kontrol sentsazio ematen dit, eta
eta arazoa konpontzeko ere bai. Baina, gara, hau da ere bai, perfil mota bat, ez, nire tarak dauzkat. Nik kontzertuetan mugikorrean soinu mailaren kontrola daukat, eta behin baino gehiagotan gertatu zait, barruan bakarrik ez, kanpoan gertatzen arien zerbait somatu, eta akorde artean hor, holako konpongitaren bat egin behar izatea, bueno, horrek lasaitasuna ematen dit, estres puntu bat ere bai, dena esaten hasita. Baina, behin amaitutan 1000. saio, nik nahiago enekorekin ardotxo bat hartu, ez? Nik ere nahiago dut, hasieran prestatzen egon, dena kontrolpean dagoela ikusi, eta gero ja, niri desmontatzea, inigo zuri bezala etzaiten beste gustatzen. Niri orokorrean bai, esan edut, nik urteak pasa ditut soinu enpresa batean lan horiek egiten, eta goizeko 5 kamioiak kargatzen, eta bueltatzen, eta oraindik tarteka egiten dut, eta gero 11 edo goizeko 7 egiten elkartean, baina horrelako egun batean, pixkat ezkontza usaina duen 1000. saioa bezalako, edo ez dakit etorkizunan iritsiko den 1500. saioa bezalako batean, iruditzait ondoren maite duzun jende horrekin egoteko unea dela, eta beraz jasotzen hasteak, pixkate oztopatzen dula, ez? Baina Julenek berriz, nahiagoko luke gerora jende agurtu behar ez izan, eta jasotzen geratu. Hori esaten du, nik ustut ez dela bat egia, Goiuri. Bueno, aizu. Bosten gorrenean. Bai, ez du jasotzen nuen, bai. Ariketa hauen gauza interesgarriena da, ikustea, pertsona bakoitzarentzat, ze gauza diren garrantzitsuak, eta zer ez, adibidez... Ni deseroso sentitzen naiz, gero nor jendea etorri, eta ze polita, ze ondo joan da, eta ze ondo, ni hori etzai gustatzen. Nere egun perfektuan bai, nere egun perfektuan pelota egiten didate. Hori da. Noski baiet. Ni Julenekin bandator orain kontan. Hala ere, haze feedback gutxi jaso dudan, esan dudanen, nere egun perfektuan, eta edo zer gauza esan ezake, esan dut, egon nahi dudala, gurekin. Zuekin, irratsaio bat egiten. Aizu, Ez jarri horpegi hori, Julen? Zarpegi jarri du. Ez dakit horpegi izan den egia esan. Galdera badaukat. Bai? Zuen egun perfektuan, ze adibidez nire egun perfektua esan dut, 1000. saioaren bueltan izango litzakela, baina goizean, egun perfektua izateko, behar luke, ni esnatu naizela iratzargailu gabe, Orbenorekin. baina goiz dela. Hau da, ez nuke nahi esnatzea. 10etan? 10etan, ez, lehenago. Zuen egun perfektuan, ze ordutan esnatzen zarete? Nik lentxiago, esnatu nahiko nuke. Bai, 9 inguru horretan. Eta 9 ordulu eginda. Bezperan 12 nola oheratu, eta 9 ordulu eginda, eta nire egun perfektuak beharko luke etxean kafea egotea. Oraintxe ez daukat, hori ere beste drametako bat. Eta beharko luke piragua. Bida, oso esan goizut, egun perfektua horretan, goizean kafea, piragua. Esango nuke, jake hasi garen aurreko astean hemen gai sexualetaz hitz egiten, ezako egun perfektuak behar duela, espero etzen nuen une intimo bat. Espero etzen nuena. Baizuk etzen nuen kontatzen horrekin, etzen nukan buruan hau gertatuko da, eta egunak eraman zaitu bapatean, ez dakit, Santa Claran larrua jotzera. Konbentuan? Hori izateren ninduan. Ez, Irlan. Bueno, konbentuan ere. Den esaten hasita. Hori bai, izango Santa Clarako konbentuan, ez, baina... Ez ustekoa. Jainkoak baztuta. Biriatuk badu, Eliza txiki oso polit bat. Torraritu zara zikirik? Eta oso bakarti, aspaldiko kontua dira. Bueno, mesedez. Orduan ateoan nintzen orain kristau finagoan nahiz. Bueno, mesedez. Eta egun perfektuak piragua tartetxoa dauka. Agian itxasoan, eguzkitan, iluna barra karrapatzen zaituela, eta iritsi horiora esaterako. Eta... Baina noiz, zurutan? Txaleko 9 inguruan, eguzkia Orduan ezin dugu 1000. saioa egin? Nire egun perfektuan ez dago 1000. saioa Goiuri. Ez dago, beste egun batean. Dena ezin da. Zeitxusia. Dena ezin da, dena Goiuri. Zerretu egin naiz. Ezki dena ezin da. Gerzu barkatu, 1000. saioa, goizego 9 esnatuta, piraguan ibilita, larrua jota, eta kafe hartuta, ematen dizu. Zen iri ez, Arratxalean egin genuen? Bai, goizeko 11 ginean, Baina ez gehiagun behar, montajea ez dugu egin behar. Ni bai. Baiet esan dugu, desmontajea ez ez. Oso esan. Eta gauza esan gizut. Zure egun perfektuan, gu ez gara existitzen. Bai, Zukoraino ari nintzen hortxe bokatuko zuela. Zukoraino aukeratu behar duzu, nik aipatutako zein momentutan egon nahi duzun Goioria. Hala, azarrete egin nahi. Hori daukezu, biriatu. Biriatu ez nahi. Daukezu Santa Clara. Ez dela Santa Clara. Daukazu horiora piraguan iritsi. Begira zer esaten dizudan.
zure egun perfektu horretatik, ez dut egon nahi, baina egotekotan, aukeratu behar balin badut, kafea eramango nizuke. Eta pentsa etzai dela kafea gustatzen. Pentsa, ez du dela egon nahi, zure eguneko beste inongo momentutan. Gauza desan, izut, hemen kafea eramateari buruz euki genitu nire bigarren interpretazio eta irakurketak. Gogoan duzun, behin kafea hartzeari buruzko bigarren interpretazioak ere egon zirela, bigarren kafeko entzulen artean. Baina, ari zara, guarain ere. Ez. Baina, nik gauzat esango izute. Ke guarro. Gauzat, oizu? Hemen, baina ze puritana. Ai. Ja, bastanteko puritanismo, Ez que zerretu egin nahi, Baina, ez ez nahi bilagarren saioa. Alkandora urdin horrekin etorri zara gaur, pixkat izan zintezke Jehovako lekuko, ez da horrela itzultzen den testiguzti Jehova egia zen. Izango da? Jehovaren lekukoak. Bai, uste da baiatz, ala dela, bai. Ez dakit. Bai, bastante puritan ikusen zaitut, Ez da puritana, baina eski eraman dituzu bi konbertsazioak, leku amaitu dute, tenek, biriatuko eliza hortan. Ez ba, biraguan ibiltzearenak Orion bisiua faltzen bukatzen du. Bai, bale. Baina kafearenare hortik zijoan. Ez ba! Bale, ados. Kafearena, baina behin, hemen, aipatu no genuen kafearena eta norbaitek egin zuen irakurketa sexual bat horri Hori buruz, ba. baina nik ez. Baina, orain ere ari zinen irakurketa sexual horretaz? Hombre, barkatu. Ez bera, nire egun perfektua, da esnatu, kafetxo bat hartu, kafeinari gabe albaldin bada, yoga pixkat egin etxean, luzaketa batzuk egin, eta pasio bat ematea erreka albotik, ikusiz jendeak nola bizi duen bizitza intentsitate handiz, baina nik begira. Ikusiko ditut jendeak piraguan jeisten erreka, baina nik jarraituko dut paseoan, Santa Maria Elizara eriko da jendean mezetara sartzen, eta bide batez sartuko naiz, asko gustatzen zaite mirra usain hori mezetan jartzen dutena, eta momentu horretan gozatuko dut, biatuko dut nire konexio espirituala, zenien naiz kristaua, baina bai espiritual, orduan sartuko naiz, eta egon naizola harremanetan nolabait jainkoti hartasun horrekin, eta eraikuntza hori eraikitzean sortu zen energia horrekin guztiarekin konektatuko dut, eta aterako naiz, eta joango naiz tofu pixka bat bazkaltzera. Tofu goxoa, bai, tofua gatza pixkatekin, parrillan, super goxoa, eta gero arratsaldean badakizu zer egingo dudan? Larrua jo, ez, egingo dudana da, pixka bat lasai egon etxean, ez ere egin gabe. Ze aspertu ere egin behar dugu, aspertzen ikasi behar dugu, Goiuri. Aspiradora konpuntu gara dukozu. Aspertzearen aldeko olako dei bat luzatu behar diogu gure gizarteari, kapitalismoak garamatza konsumora, sexua konsumoa da, piragua konsumoa da, bisiua konsumoa da, zer nahi duzuzuk? Etxean egon lasai, liotik begira. Jendeak nola konsumitzen duen ikusi eta hura kritikatu. Eta momentu batean, Instagramen hori kritikatzeko tentazio daukazunen esatea, ez, Instagram ere konsumoa da beraz etxean geratuko naiz, hemen fikus bat banintz bezala. Wow. Hori da nire egun perfektua. Wow. Ba ez, behago guarro bat izan. Txatean jarri du gorkak bere egun perfektuan patata tortilla egon behar duela. Atzo faldu nun. Atzo gauza esango izuet. 8 arrautzeko patata tortilla egin nuen. Nio? Pentsatuz, gaur bazkaltzeko ere. Eta ez. Etzen sobratu, ez da, arrautza salbat. Zure atzoko gaua izan zen nahiko egun perfektu bateko gaua. Tortilla patata balin badago. Dena kontatuko banizu. Epa. Zure azken kontakizun honetan, gezur asko egon da, noski? Baina bestela... Nio zuri tofuara gustatu daizu. Egia esan, ez... Eta baina ez da dien ofenditu, kristauak, espiritualak, tofuzaleak, aspertzearen aldarrikapena egiten dutenak, Instagrametik ies egin dutenak euren pakearen eta gizartearen norabidearen bila, guztioi, ene barkamena, noen inor ofenditu nahi, Bueno. Goiuri ofenditu dut gehien. Bai, hori izango. Ni aserretu egin naiz, niaren nintzen hemen egun perfektuaz eta 1000 saioaz eta nola gero julen geratuko den desmontatzen eta ez den geratuko eta non eta hori xe, zuek esan dira zuen ez zuela egon nahi nerekin zuen egun perfektuan. Egun perfektua bakarrik. Norberarekin. Norbera entzuten. Oiuri. Bueno, zukala badiozu. Ez bengo grio. Bueno, bengo grio bakarrik, ez dakit esaten duen bakarrik bizi nahi duenik bere egunik onena. Hemendik esan dute, mesedez, ke guarro hori aterazazue kortean audioan.
Audio aurreko ostiralean, Audio. azken orgasmoa noiz izan eta ordu erdi lehenago izan zuenak. The Puritan Who Fucks. Benien naiz puritana. Barkatu! Baina bastante puritanita geratzen nahi zaizu dena, Que dena gaiz. Oire zein da larroa jo duzun lekurik xelebrena. Ba, ez dakit. Izu, Ez. piriatura bizte moduz igual. Ez dut jo nahi, biratuko liza hortara. Ez dut jo nahi. Ez dakit zein den eta ez dut deskurritu nahi. Ba horixe, ez dakit honek nora garamatzan, uste dut nekori lekuko eman behar diogula. Bai, mesedez. Nahiko xelebrari gara guizaten eta Bai, hitz egin dezala berak. notizia xelebre batzuk ere ekarri ditulako. Mesedez. Bueno, gaur berriz ere notizia xelebreak badakit jendeari asko gustatzen zaiola. Bai, egia esan arrakasta dute. Bai, eta niri ere idazten diate, que ez diate idazten, baina bueno, esango dugu idazten diatela, jendia... Daukat inboxada, zera, gainezka. Bigarren kafeko korreoa zutan dago momentu honetan, esaten diate, eneko, merzez, albiste gehiago, albiste, jasoten ditugun albisteak ez dira nahikoak, zureak behar ditugu. Eta horregatik, nator. Vale, oso ondo. Vale, Tarteka hemen, tak. Ze prestatu dugu. Igual Xabi Arrietak nahi du pixkate zure notizitan murgildu, ez dakit. Bai, denak murgildu du nahi dute. Hor ez dakaz alantzaik. Baina, bueno, bai, Xabik etorri nahi baldin badu, etor da ella. Baina, bueno, lehenengoak inaziko nahi zait, ja, hola zuzenian, hau ja ezagutuko duzue, hitz egin da honetaz, baina nik nahi dut, hemen, sakonean hitz egin. Ados. Eta da, txinpantzen lehen gerra zibila erregistratu dute zientzialariek. Ez da posible. Bai, posible da, ze gertatu da. Non gertatu da. Ugandako Kibale Parke Nazionalean. Han bi taldetan zatituta daude, txinpantze talde bat, komunitate bat, eta 8 urte daramatzate gerra zibil odoltsu batean. Hau adierazi du Science izeneko aldizkari batek, bere ikerketa batean. 2018tik ikertzaiek 24 heriotza erregistratu dituzte, 17 haurtxo horien artean. Eta adierazi dute lehen laguntzen zuten animaliak orain elkarren artean hiltzen ari direla. Indarkeria hain handia izan denez, zientzialariek uste dute hasierako gizak atazkak nola garatzen ziren ulertzen lagun dezakela honek. Wow. Herriaz mintzo zaizkigu zazpitatik irua antzirik, eiei zergatik bi alde, denei egin aldikute galde. Koiuri hasi da kantatzen dagoeneko. Eta batzuk galdetuko dute, eta zergatik? Gerra zibila, zergatik hasi da txinpantzen artean nola baiteko iskanbila hau. Zatik eta 2015an hasi zela ondorio estatzen nahi dira, badaude hor kausa batzuk, eta kausa horien artean nola baite horie guztien hiru kausa horiek, nola baite zatiketa eta banaketa hau ekarri dute. Eta lehenengo arrazoia da 2014an hainbat txinpantze hil zirela kausa ez ezagunen ondorioz. Eta beraz, kausak ez jakiteak, eragin zuen nolabaiteko txinpantzeen arteko ez egon kortasun hori, ezta? Eta hau izan zen baita, urrengo arrazoia oso klabea, ze 2015an alfa arrez aldatu zen. Eta hau, lehen banaketarekin batera gertatu zen, ze, badakizue, txinpantzeek eta animaliak askotan alfa bat dutela, eta 2015an aldatu zen alfa eta hori izan zen nolabite banaketaren lehen, esango dugu, banaketa horrekin hasi zela, ezta? Atzetikan bazegoen, baina hori izan zen lehenengo kausa. Eta 2017an hauia izan zen nolabite, estanda egin zuena, 2018irako gerra hasi zuena, 2017an gertatu zen, arnas izurrite batek 25 txinpantze hil zituela. Eta 25 horien artean zeuden bi taldeak elkartzen zituzten txinpantzeak. Eta beraz, honela hasi zen iskanbila guztia.
ikerketaren egileek nabarmendu dutenez, txinpantzeak gizakiengatik genetikoki gertuen dauden espeziak dira. Eta beraz, taldekide hoiak hiltzera arte erasotzeko baduten gaitasunak, taldeko ondasun, lurralde, berrian oinarrituta daudenak, iradokitzen du, harreman dinamikak uste baino lotura handiagoa izan dezaketela, gizakiekin. Eta ikerketa honetatik kanpoko aditu batuek ere, eman dute haien iritzia, esate baterako Alemaniako primaten zentroko James Brooksek, berak adierazi du talde banaketak gizarteetan izan dezaketen arriskuaren oroigarria dela hau ere. Eta, baina zehaztu dute, gure iragan evolutiboak ez duela zertan gure etorkizuna guztiz zehaztu behar. Baina, hemen lehenengo albistea, txinpantzeen lehen gerra zibila, kausak, eta orain, ja nik uste gehiago ulertzen dugula, ez duela aste batzuk atera zenean albistea, izan zen nola biteko, zergatik? Eta orain ja, hemen ja, azaldu dizuet. Bitartekaritza zeinek egin behar du. Badagoenean horra ez, naziarteko liskarrak daudenean batzutan eskatzen da, naziarteko komunitatearen laguntza behar dugu, bitartekaritza, kasko urdinak, etor daitezela, eta... Ja, hemen zaila dago, Ni izango nire, balen bazue, Ugandara joango naiz. Repor bat egingo du. Vale, prest Ugandara joateko zonda. Ni prest nago Ugandara joateko, txinpantzeekin hitz egitera, testuak hartuko ditut, elkarrezketak egingo ditu txinpantzeekin. Mogli bialde bat dute. Aserre daude. Bueno, baina lehenengo jugu naiz alde batekoekin hitz egitera eta gero bestekoekin eta hitz egingo dugu. Ja, gatazko hori monotonien ez den erortzen. Ixilik, zegoen Julen, asan da, Julen. Nik uste nekok Mogliz disfrazatu beharko lukela. Ez, nik ez mozorratu behar tximukin ibiltzeko. Ja, hitutan nago. Bai. Bueno, hostia, ez egezi jo gazutzen, Bai. Enuen zuen gatik esaten. Bueno, Denok berdin ulertu ez da zuen gatik lasai. Julen, beste bat botazu? Iriatuko Eliza monoak gaurkoa, nasi handoa gaurkoa, Eguraldia bezala. Nik uste tximuek errexago ulertuko lidatekela koiurik berak baino. Vale. Zer dekoen, bitartekari izan nahi aldek? Ni Suiza. Neutrala. Tartean hor, txak, ja, neutrala. Suiza eta beste asuzio. Ni banua janirekin ensaiatzera, bentsat norbaitegan zaintzen hau, den aitortzen hasitago Juri lagun batek entzuten ari zela galdetu izudanean zein da larroa jo duzun lekurik xelebrena galdetu itzuk. Nola zuk, esan duzu, biriatuko Elizan? Ez, hori zena, egide bat, baina. Zerbait esan nahi dute begiratu. Baino maite duela zure suzio komentarioa ere esan didate. Bueno, hau ja alde batera utziko dugu. Hemen seriotasuna nahi dugu. Bigarren albistea. Hoi da, nik albisteekin jarraitu behar dut. Badakizue, bezala, jendeak aserretzen goda, jendea, bezala. Eta, bai, behar du. Audientzia zaindu behar da. Hori da. Irrifarra eta audientzia. Hori da, oso ondo ekarria. Bigarrena, Pink Floydeko David Gilmourren Blackstrat gitarra, 14,55 milioi $ean saldu da. Merke iruditzen zait. Merke? Bai. Zergatik. Ez, ironia zen. Vale. Christie's enkantean saldu da, New Yorken, eta inoiz saldu den gitarrarik garestiena bihurtu da. Instrumendua, Fender Stratocaster beltz bada, 3 single coilekin, guztiz beltza, eta baina pastilla txuriekin. Zer da single coil, ez jakin jakaren ontzako? Single coil da, nolabite gitarra batean, pastillak ikusten direnean, bi pastilla bakarreko edo fila bakarreko pastillak dira. Batzutan bikoitzak ikusten dira. Hori da, eta single coilak dira bakarreko. Eta gero selektore badauka gitarrak, bertan zuk aukeratzeko momentu batean, sonatu nahi duzun mastilleko singela edo doblearekin, erdikoarekin, biak nahaztuta, gero gitarristek egiten dituzte hor beraien kombinazioak, eta batzutan elektronika hori ere aldatu egiten da, nahiago dudalako eduki selektorean, hau
edo beste aukera hau, edo beste aukera hau, eta ez gitarrak berez ekarrena, eta bar. Eta hor normalean gitarraren kolorea, ekualizazioa, grabe agudo proportzioa, bueno, oso asko aldatu egiten dira. Oso ondo. Ba horixe. 21 minutuko enkante bat izan zen, nahiko intentsua egia esan, eta aurreko errekorra guztiz hautsi zuen, ze aurreko errekorra Kurt Cobainen bere unplugedan erabili zuen gitarrak zuen, Martin D. M8E gitarra akustiko bat, eta hau 6,01 milioi dolarrean saldu zen. Beraz, 6 milioitikan 14 milioira pasa da, esango deu errekorra, eta beraz, bai guztiz izan da errekorra. Badakigun nork erosi duen. Ez. Nah. Zer, gauzarik interesgarriak izaten dira baita ere, asko gehienetan sekretoa izaten da, ez? Bai. Dirutza hori gastatzen duenak ez du nahi jendeak jakitea, berak erosi duela, baina interesgarria izaten da. Zer, batzuetan beste musikari batzuk erosten dituzte. Bai. Kosta egiten zait ulertzea maila batetik aurrerako Salmentak edo. salmenta horiek, erostea. bai, enkante horiek, bai, ez nago mundu horretan sartuta, eta orduan kosta egiten zait ulertzea. Bai, ez da, nik ere ez dut ulertzen, eta ziurrenik hau erosi duena, ez da gitarrista ere izango, edo bintzat gitarrista oso nahi Agian museo baterako izango da, ez dakigu. Bai, ala ere, nahi balin baduzue filmo gitarra bikotzen entzun. Pompeiko kontzertutik Comfortably Numb, 2016ko zuzeneko bat. Orain ari naiz ikusten, gitarra hori bera, 2022an, 4 milioi eskaxian saldu zela beste enkante batean. 4 urtean, Zenbatiko den, 3 milioi, 975.000. Etxe bizitza baino gehiago igo da, kasi. Bai. Eta, bueno, asko esan dute, eta zergatikan gitarra honek balio du bain beste, ez da? Gitarra honek badu baita balio historiko bat. Ze, Gilmourrek erosi zuen, 1970an, Manhattango denda batean, eta gitarra hau erabili da Pink Floyden disko garrantzitsuenetan ere. Horien artean, The Dark Side of the Moon, Wish You Were Here, Animals, eta The Wall. Nik uste direla gainera Pink Floyden disko ezagunenak, ez da? Eta, urteetan zehar instrumentuak hainbat aldaketa jasan ditu, baina, batez ere mastan, pasietan, elektronikan, eta, musikariak etengabe soinu berriak lortu nahi zituelako. Eta beraz, hori, bigarren albiste. Zer erosiko zenuke zukeneko, dirua oztopoa ez balitz, horrelako enkante batean, adibidez, ez dakit, Stevie Wonderen pianoa, ez dakit, horrela, galdetuta, zer erosiko zenuke? Galdera ona, ez dut iniz pentsatu. Nik ez dakit, ez dut pentsatu, ez da ere. Baina, ez dakit, ni musika munduan ez nahiz zuek bezain jaioa. Nik gitarrak ez dakit ezberdintzen, eta... Musikako zerbait izan behar du? Ez da, nire buruan bai, nire buruan musikako zerbait zen, bai. Ez dakit banik. Bueno, beste baterako. Enaiz bateri mitomanoa. Ja. Bost. Denak bost. Bai, sentitzen dut. Malau, oso horretan. Ez, ari nintzen hemen ikusten, nolabait, aipatzen ari garen estrato beltz honek Pink Floydeko disko mitikoenetan, soinua eman duen gitarra honek, aurretik bazituela beste batzuk nolabait rekorran markatzen ari zirenak, eta hor kurko bentzegoela, bere gitarra akustikoarekin, Martin D. M8 batekin, MTV Unplugged hori, Nirvanaren oso ezaguna den kontzertu mitiko hori, hori jotzeko erabili zuena, ez? Eta batean azken hilabetetan gertatu dira batetik Gilmourren estratu beltzau, Jerry Garciaren Tiger gitarra ere bai, 1979koa, ia 12 milioitan saldu zen, eta horrekin batera, beste enkante pareko batean, Kurt Cobainen Fender Mustang bat ere, nolabait aurreratu da, akustika horren gainetik, Smells Like Teen Spirit kantuan erabilitako Mustangak, ia 7 milioi dolar balio izan ditu. Igual zentzu gehiago hartzen diot, oso mitomanoa den jende horretan, hildako norbaiten gitarra bat erosteari, Cobainen gitarra horiek asko ordaintzea, ez dakit erresago ulertzen dut, baina
Gilmurrena, oraindik bizirik dagoela. Bai, musika bai. munduan jarraitzen du. Jarraitzen du, eta bai. Bai, nik ulertu dezaket, baita adibidez, justo aipatu ditugun diskorietan, eta Gilmurrek erabili dula gitarra hau, ia esango dugu, hori Pink Floyden, disko esanguratsuenetan eta ezagunenetan. Baina hala ere, nik aipatu ditugu Kurt Cobainen gitarrak, eta horiek ere MTV Unplugged da kontzertu klasiko bat, batzuen ustez historiako kontzerturiko berena, eta hor eztabaida asko egongo dira, baina kontzertu oso esanguratsua edo ezaguna da. Eta agian nik bai ikusten ditu zentzu gehiago, aipatu dugun, gitarra akustiko horrek balio gehiago izatea, Black Strat hau baino. Bai, egia esan nik ere ikusten. Hala ere Goiuri, nik mitorik ez daukat, baino Hammond B3 bat ikusiko bat zenu ondo mantenduta dagoen eta bat. Horixe aukera hon bada. Oso no. Bai. Zuen asarra daukat. Zergatik. 23.000 euro, Hammond B3 23.000 euro, Goiuri. Leslie eta guzti. Leslie eta guzti. Eta Leslie. Biratzen efektu rotaria sortzen duen. Ez dut ikusten, Ventiladora bat erosko diogu. Norke xamarrata. Bai, bigarren eskuko batekin konformatzen nahiz. Horre, badira batzuk biratan da ibili direnak, eta bai, ez da besterik behar. Ebitu behar, badaukagu azken bat, eta badakitzen eri animalien albisteak asko gustatzen zizkiala. Eta beti, animali baten albistea, ekarri dut txinpantzena, baina ez den neikoan eretzat. Eta horren ekarri dut katu baten ingo. Ui, haure mozkurtu egin da. Ez. Katu hau harrapatu egin dute. Zertan? Harrapatu dute kartzelan droga sartzen. Barkatu? Barkatu? Bai. Katu bat harrapatu dute Costa Ricako kartzela bateko langilek harrapatu dute katu bat. Harrapatu dute katu bat 2 paketerekin. Bata marihuanarena eta bestea kokainarena. Jendeak asko pentsatzen du, nahi duenean. Bai. Poltsatxoak gorputzean zinta batekin lotuta zituen, eta arekin sartzen Poziko La Letizia espetxean. Baina, zergatik sartzen da katu bat espetxe batera? Bueno, segurazki, hau oraindik ez da argitu, baina segurazki imaginatzen dut pertsona batek lotuko ziola zintarekin, ze zinta batekin lotua baldin bazuen katuak ez dut uste berak lotuko zuen. Komisio izango zuen. Bere gorputzari. Goita marra edo. Ez du galderarik egin. Aizu, nik hitz egiten dudanean egiten duzu galderak, afirmazioak, suposizioak, eta orain, oain puritana berriro. Zergatik, ez dauka zer ikusirik puritanismarekin, katuen babesarekin baizik. Barkatu. Nire lehenoko ekuazioan, garatu zait pixkatora katu batzuei jaten ematea erizatik atera eta gero. Dire falto ditzaidan. Bale, beneko, ados. Orduan, katu bat sartu da, drogarekin, Kostarikako kartzela batera. Hori da. Eta, nolabait, antzematen du hor, gizaki eskuen interakzioa gondela. Hori da, bai. Ikusi zuten bertako langilek katuenek koskorra handigeia zekala. Eta zatez zuen, koskorra handigeia, guazen ikustera zer dakan. Eta bertan gorputari lotuta aurkitu zuten 67,66 gramo kokaina eta 225,65 gramo marihuana. Aste beteako. Zozer geixore bai, nik uste, baina bueno. Eta argitu aldute zeak hartatu den hor? Ez. Baina... Nola animalistak zareten ez duzuen nahi katua
ipurdi biztan utzi, ezta? Katu ez dut uste izan denikan. Ikertzen ari naiz ni ere oraindikan. Bueno, Kostarrikako, hainbat Iturbe detektibea. Hainbat iturrik onartu didate, oraindik oraindik ikertzen ari diela hortan, eta baina bai, jakingo dugu informazio gehiago, ez dakit noiz, nun, ez dakigu, agien Kostarrikara ere egin behar dut bidaitxo bat, beste bidaitxo bat, Ugandatik barrena, hegaldiak psikiator eskala hona egiten du. Bai, astebete Ugandan, gero beste astebete Kostarrikan, eta, ekarriko dut informazioa. Azkar ikasten du honek, Oiuri? Oso hona iruditzen zait. Bere Uganda Kostarrika tur iruditzen zait zoragarria. Gauza bat esango dizut, Xabitaineko galdu egin ziren Bilbon Ilunion hotelera joteko? Atera kontuak. Galdu ez. Buelta handiagoa eman genuen. Despistatu, deskuidatu. Eneko, Xabi, eskerrik asko, aurrera egingo dugu, ze gai serioetan, hau bezain serioetan, murgildu gara daukagu. Txalo, zurezat, Eneko. Eskerrik asko. Iturbe detektibea. That was a David Bowie song. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Torri nirekin maitea zaitut oso, berria naiz auzoan. Zure lepotik nahi nuke goxo. Donostiako udalak azken aldian argitaratu dituen bi hiztegiren inguruan aritu behar dugu jarraian. Aurreko batean, San Juan Baleontziaren lexikoaren inguruko hiztegiaz aritu ginen, eta ontzigintzaren alorreko adituentzat bezalaxe, herritar guztientzat ere erabilgarria zen hiztegi bat zela azaldu ziguten. Kasu honetan, hartzailea fokalizatuagoa dela esan daiteke. Alde batetik, zaintzaren alorrean eta bestetik, merkataritzen eta ostalaritzan diharduten langilei zuzenduriko gaztelania euskara hiztegiez hitz egingo dugu, eta horretarako gurekin dugu Aleix Aixa, Donostiako udaleko hiriko hizkuntza normalkuntzarako atalaren burua. Aleix, egun honetan ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, egun hon. Bueno, Aleix, esan dugu, hiztegi bat oraintxe bertan argitaratu berria, besteak ja da, aste batzuk edo denbora gehiago darama, ez dakit, denbora gehiago daraman horren zaintzaren ingurukoaren lehendabiziko feedback edo ondoriorik ateratzeko modurik izan duzue? Oraindik ez, egia esan, zegoantxe ari gara banatzen hiztegia, ez? Uste dugu harrera ona eukidula, ez gara egon zaintzaileekin, beraiekin, baina bai elkarteekin, enpresekin eta bar, ez? Eta justu, hiztegi hori martxan jarri genuen, beraien eskaera bati erantzunez, ez? Eta uste dugu, hiztegi horrek emaitza onak emango ditulak bide batez aprobetxatu behar dut esateko antzeko hiztegia askoitin jada atera zala eta askoitiraz kasu hartan eta oinarrituta dagola hiztegi hartan, potxikoko hiztegi bada eta badakiguan emaitza onak eman zituela eta espero dezagun Donostian ere hala izatea. Aleix, aipatu duzu, alde batetik horrelakoetan badaude, zaintzaileak berak daude, elkartek aipatu dituzu, enpresak aipatu dituzu, zentzu horretan ez dakit izan zen, identifikatu ziren beharren batzuk, beraiek etorri ziren zuen gana, zuen joan zineten beraien gana, nola izan zen hiztegia sortzeko lehendabiziko zen? Bueno, azkenian erabiltzaileak izan dira, herritarrak izan dira behar horren berri eman zigutenak, ez? Kontuetan hartu behar da, Donostian ere noski, badaudela edadetuak, batez ere, zaintza beharra dutenak, euskaldunak direnak, eta bere ama hizkuntza eta bere ohiko hizkuntza euskera dena, eta horiek nahiago zutela zaintzaile euskaldunak izatia. Donostian hori esango nuke ia, ezinezko ez nuke esango, baina oso zaila da, zaintzaile gehientsunak eta normalean pertsona migranteak direlako, etorkina direlako, eta, gutxinez hizkuntza ez badute ezagutzen ere, hitz batzuk ikasten hastea, ez? Badira batzuk, euskaltegira joaten direnak, baina egia esan gutxiengoa dira, eta orduan irutu zitzaigun,
gutxine sensibilizazio lan bat egitea eta pertsona horiek, langile horiek euskerara erakartzea eta euskera erabiltzen hastea eta harreman hori sortzea funtsezkoa dela, ez? Eta alde hortatik, hori da, batez ere, iztegitxo horren helburua, ez? Nik uste esango nuke, aitzaki badala, zaintzaile horiek jabetu daitezen ze importantea da zaindutako pertsona bere ama hizkuntza euskera baldin bada, euskera erabiltzen hastea, ez? Eta sentsibilizazio hori eukitzea, eta azkenean tresna bat eukitzea eskutan, zenbait gauza euskeraz esaten has daitezen, ez? Aleix, euskararako hurbiltze prozesu horretan, galetu nahi nizuke, kolektibo eta kolektiboengatik ez baute diren jatorriaren arabera, generoare sartu nahiko nuke galdera honetan, baina zaintza ere, genero aldetik nahiko alde batera jota dagoela ere badakigu. Badira nolabait euskararekiko errezago edo paus hori ematen duten kolektiboak, hori antzeman duzue? Normalean, gaztelania ez duten, hizkuntza ez duten kolektiboak, erresago, esan genezake hasiera batean erresago moldatzeko aukera dituztela. Hasteko gaztelania ikasi behar dute, esfortzu hori egiten dute, eta kolektibo horiek behar bada erresago hasten dira beste hizkuntza bat erabiltzen. Afrikarrak esate baterako, beraiek ere askotan hizkuntza minorizatuak badituzte, eta horiek erresago egiten dute saltoa. Ezin da orokortu, bai? Baina esango nuke normalean gaztelania ohiko hizkuntza ez duten kolektiboek beste sensibilizazio bat dutela. Aleix, aipatu duzu lehen, sensibilizazio kontzeptu ere aipatu duzu, zentzu horretan izan daiteke, nolabait ere hiztegi hauek izan daitezke zubilan moduko bat, akaso basiera batean edo honen ezagutzarik gabe euskarara gerturatu eta euskaltegirako urratxo hori emango ez zuen jende talde batek euskaltegiratako urratsa eman alizateko? Bai, kontutan hartu hona etortzen diren pertsonen errealidadea oso anitza dela, baina errealidade anitz horren barruan badaudela pertsonak Espainiara datozela pentsatzen dutenak eta hizkuntza bakarra dagoela pentsatzen dutenak. Hona etortzen dira, eta hemen beste errealidade batekin topo egiten dute, beste hizkuntza batekin, askotan ez, beti ez, baina badago kolektibo bat, batean, euskera hemen aurkitzen dira euskerarekin, ez? Gure Euskal Herri honetan, ez? Orduan, lehendabiziko gauza uste dut importantea dela, bai sektore honetan, zaintza sektorean, baina baita ere ostalaritzan, adieraztea hemen zein dan hemengo realidade soziolinguistikoa, kontutan hartzea hemen bi hizkuntza daudela, biak hizkuntz ofizialak direla, aldan neurrin azaltzea bi hizkuntzak ez daudela maila berean, gure hizkuntz minorizatua dela, gizarte honek esfortzu handia egiten ari da eta egiten jarraituko du hizkuntza euskera naizta hizkuntza minoritarioa izan mantentzeko eta gizarteratzeko eta alik eta funtzio gehienetan erabiltzeko, eta alde hortatik beraien parte hartzea ere importantea izan daitekela adieraztea, ez? Beraz, errealidade horren berri ematea irutzen zaigu dela lehenengo urratsa, ez? Ze askotan edo batzutan esango nuke, pertsona horiek, langile horiek, hor hasten diren lanean eta askotan inork ez die esan hemen beste realidade dagonik eta hizkuntzarekin bapatean topo egiten dute, ez? Eta nik uste pertsona horiek ere laguntzea, adieraztea zer dagoen, beraiek ere eskertzen dutela. Guk bisitetan, batez ere ostalaritzan egin dugun bisitetan, hori somatu dugu, ez? Juntzaio norbait esan ez, haizu, euskerare badago, bezeroak etorriko zaizkizu euskeraz, ulertu behar duzu zergati dan, zein dan egoera, eta nolabait, hor zu eroso egotea importantea da, eta euskaldunak ere eroso egotea importantea da. Eta nolabait, lehendabiziko hartu eman hori garrantzitsua da, ze beraien jarrera aldatu egiten da. Ze askotan,
jendaurrean, askotan edo batzutan jendaurrean ari den pertsona hori, lanean ari den pertsona hori, batzutan eraso bat bezala ere hartu lezake hizkuntza, baiz? Zergatik aizain euskeraz, o zer gertatzen da. Orduan, bueno, nik uste hor badagoela ere lan bat gure aldetik, gutxinez, informazioa emateko, eta informazioa eman da gero, urratsak eman daitezke, ez? Eta esan duzun hori, uste dute oso dela garrantzitsua ez, aipatu duzuna, zuri zerbait ematen dizutenean edo zerbait heltzen zaizunean, nola jasotzen duzunak, sekulako garrantzia izaten du, eta zuen aldetik, babes, asesoramendu hori jasotzen dutenek, eta gero hori jasotzen dutenek, berriei ere, hori erakusten baldin badiete, uste dut hori ere urrats garrantzitsua dela prozesu hau normalizatzerako bidean. Bai, etengabeko lan bada, azkenean, etengabeko lan bada, lehen saiatu gera beste erraminta batzukin egiten, baina iruditzen zait, bizi dugun errealidadea hau dela, pertsonak, euskera ezagutzen ez duten pertsonak gero eta gehiago etorriko zaizkigu, hori badakigu, horrela da, eta orduan saiatu behar gea errealidade hori erantzun bat ematen, eta horretan ari gara. Badakigu egun batetik bestera Donostia bezalako hiri batean pertsona horiek euskara ikasten jartzea zaila dela, hasiera batean, lehenengo urrats batean, baina gutxinez euskararekiko sensibilidade bat edukitzea oso importantea da. Beraien seme-alabek, seme-alaba baldin baituzte, D ereduan ikasten jartzea oso importantea da. Beraiek jakitea beste hizkuntza bat dagoela, importantea da. Beraiek euskal kulturara hurbiltzea, importantea da. Beraiek korrikan parte hartzea, importantea da. Beraz, ez da bakarrik lan bat helburu bakarra duena, ea hauek euskeraz egiten duten, edo euskeraz ikasten hasten diran. Bai, hori nahiko genuke, baina badago hori inguruan lan bat oso importantea dana, ez? Eta urratxez egin behar dana. Alex, teknikoki apur bat hitz egiten hasita, ez da hiztegi horretan bildu dituzuen edo bildu diren kontzeptuen hautaketa hori, nola izan da lanketa tekniko hori? Bueno, zaintzaren alorrean, uste lan ona egina zegoela, lehendik, esan dut azkoitiko eredu hartu dugu ondo funtzionatzen zuna eta hortan oinarritu gera, eta beraz oso hiztegi praktikoa da, zaintza alorrean dabilen edonorentzat, eta ostalaritzari dagokionez, lehendik ere bagenun guk egitasmo bat martxan jarrita erraza da izenekoa, garai hartan helburua egitasmo, azkenean antzeko helburua zuen, ez? Orduan, bagenun euskarri bat, helburua zuena, egunean 2 hitz ikasi, 3 hilabetetan 200 hitz esamolde ikasiko dituzu, ez? Eta horretan oinarritu gea, hori gero bihurtu egin zen Jaurlaritzarekin APP batean, APP-en hor ere osatu genuen pikin bat, baina, APP horrek ez du funtzionatu, ez du lortu ostalaritzako langilek APP hori erabiltzea. Bide batez, aipatu ziguten ostalaritza elkartekoek, beraiek ez zutela lortu ere beste alor batzuetan APP-ak funtzionatzea, ez? Alare aurrean genuen, egia esan ez du lortu APP horrek arrakasta edukitzea, beraz, berriro ere atzein dugu, eta berriro ere martxan jarri dugu euskarri hau, ez? Eta esan dakoa, ez? Hitz horiek erabilitugu lehendik aurretik lan hori egina genuen, ez? Baina irutzen zait, hori osatzen jutea behar baldin bada, eta egin litekela errex, baina importantea batez ere da sentsibilizatzea, hitz batzuk egiten ikastea, eta batez ere jarreretan eragitea, ez? Eta gero lortzen baldin badeu, gurrak egitea euskeraz, gauzatxo batzuk ostalaritzan egitea euskeraz, askotan zerbitzariekin ez dugu ere gehiegi hitzeiten, ez dugu hitzein beharrik ere, 4 gauza eskatuta, nahikoa da oinarrizko komunikazioa izateko, ez? Eta hori da pikin bat helburua. Ikusiko bagenu, lehendabiziko Patrikako hiztegi hau motx geratu zaigula, noski, luzatuko dugu eta gauza gehiago jarriko ditugu, hor ez dago arazorik. Hau, lehendabiziko hurbilketa bat da, lehendabiziko euskarri bada,
eta emaitza onak ematen baldin baitu eta gauza gehiago osatu inber baldin bada, ba ingo dugu, arazorik gabe, hortarako gaude. Alex, zentzu horretan, Donostia nolabait ere orain pixkat geografikoki kokatzen hasita auzoko errealitateak ere pentsatzen dut ezberdinak izango direla merkataritzan eta ostalaritza lanean dihardutenentzat esan nahi dut, ez dakit adibide bat jartzeko turismo bete-beteko garaian Donostiako erdiguneko hainbat establezimendutan euskarari entzun ere ez da egingo akaso edo gutxiago entzungo da, aldiz beste auzo batzuetan egunero euskaraz entzungo da, eta zentzu horretan ere langileentzat, hartzaileentzat, beregintzat ere errealitate ezberdinak izango dira. Bai, hala da, eta arrazoi duzu, hemen argi dakau turismoak batez ere ostalaritzan, ze hiztegia ostalaritza sektorearentza da, batez ere auzo batzuetan erdialdean eta parte zaharrean zer esanik ez, atzerritar asko datoz, eta realitate desberdina da, baino esango nuke, eta alde hortatik behar bada euskera gutxiago entzuten dute parte zaharrean beste auzoetan baino, eta hori ere realitate bada, baino egia da sektore honetan gero eta langile gehiago daudela tabernetan eta jatetxetan, mugikortasun handia dago sektore honetan bereziki, ze orain gero nahi baizu aipatuko dizugu, gu bisitak egiten ditugu establezimenduetara, eta bisitatuko ditugu ere establezimendu horiek, baina bigarren bisita bat itera guazenean askotan, ez ditugu lehengo langileak aurkitzen, dagoeneko ja beste nunbait daudelako, hau ari direlako lanean, ez? Eta, bueno, hori ere errealitate bada, egia da, ez dela berdina, Añorgan edo Igeldon lan egitea, hori euskararen presentzia asko handiagoa da, parte zaharrean baino, baina langile euskara ezagutzen eta ulertzen ez duten langileak barriatuta dauzkagu ja leku guztietan, eta ez badira iritsiko dira, laizter. Alex, aipatu dituzu, bisita hoiek, establezimenduetan egiten dituzuen bisita hoiek, konta guzu nolakoak izaten diren eta ze helburu izaten dituzten? Bueno, azteko guk urtero 2000 bat kale mailako establezimenduak bisitatzen ditugu, 2000 bat establezimendu esango nuke urtero, gure zerbitzuen berri emanez, ez bakarrik hiztegi hau, gure diru laguntzak euskara ikasteko, edo itzulpenak egiteko, edo gure errotuluak euskaraz egon daitezen gure diru laguntzen berri emateko, bueno, dauzkagun zerbitzuen berri emateko, Eta baita ere, eta aipatu nahiko nuke, identifikatuta dauzkagula ere Donostian euskeraz eman dezaketen, zerbitzu eman dezaketen establezimenduak. Bai? Donostian kalkulatu gutxi gora bera kale mailako establezimenduak 4.500 bueltan egongo diala, ze itxi eta ireki egunero egiten dira, beti erainaiz kale mailako establezimendu ez. Eta zerbitzua euskeraz eman dezaketenak 1.600 bat badira. Hoiek euskeraz barra egitasmora atxikituta daude, euskeraz barra marka lortu ezkero eta hor pegatina bat edo jartzen dute establezimenduan, eta horrekin adierazten dute jendarren ari den langileen erdia gutxinez euskeraz ulertzen dula, eta prest dagoela lehenitza euskeraz egiteko, eta herritarrak eta bezeroak euskeraz hartzeko, eta gutxinez Donostian 1.600 establezimendu dira, bai? Badira ere gehiago, batzuk esaten dutelako, ni ez naiz egitasmo honetan, ostete egitasmo honetan parte hartuko, bain bat arrazoi direla medio. Eta badaude, beraz, gehiago ere badaude, baina gutxinez 1.600 badira zerbitzu euskeraz eman dezaketenak, ez? Eta, bueno, urtero bisitatzen ditugu, ikusteko baldintzak betetzen ote dituzten, egoera aldatu daiteke, langileen aldaketa handia delako, irizpideak ondo betetzen dituzten, eta barrez. Eta aprobetxatu dugu maiatzean, hiztegia ere banatzeko tabernetan, ez? Donostian jakin ezazuen gutxi gora bera kalkulatzen dugu 600 bat ostalaritza establezimendu egon laitezkela, eta lehendabiziko fase honetan, hilabete honetan hasita, establezimendu taberna eta jatetxe bisitatuko ditugula hiztegiarekin. Gure helburua da, lehendabizi establezimendu horietako arduradunarekin egotea,
eta hori ere bada ja lan handi bat, ze ez da erresa beraiekin egotea eta hitz egitea, eta azaltzea zein den hiztegi honen helburua, azaltzea bere establezimenduarentzat interesgarria izan litekela, eta langile erdaldunak baldin betuz, ez erdaldunak, baldin badauzkate euskera ulertzen ez zuten langileak, gu langile horiekin egotea, hiztegia emateko eta azaltzeko zergatik ari garan hau banatzen, eta ze importantea den beraiek euskera ikasten hastea, ez? Baina lehendabiziko lana arduradunekin egin beharra daukagu, ez? Kontutan hartu behar dugu, bezero Gipuzkoarren 80% uste dula enpresek herritarrak aukeratzen duten hizkuntzan erantzuteko ahalegina egin beharko luketela. Hori da gizartearen nahia hori da, ez? Eta importantea da, importantea da arduradunek ikustea, bezeroek hori nahi dutela eta bezeroak gustu egotea beraientzat ere errentagarria izango dela, ez? Eta Donostian, gezurra baldin badirudi ere, badakit partezarrean atzerritar asko dagoela, baino esango nuke bezero Gipuzkoarra diala, bezero garrantzitsuenak Donostian. Eta beraz, Gipuzkoarrak kontutan hartu behar da, Gipuzkoarren 56%ak erdiak erabiltzen dula euskera lehentasunezko hizkuntza gisa. Eta Gipuzkoar asko etortzen dira Donostiara, Donostiarrak ere Gipuzkoarra gara, eta beraz, hizkuntza kontutan hartu beharko lukete. Gaua bizi luzeari, hasi beste naiz egin. Kontsumitzaile gisa, zalantza sortu zait, euskaraz barra egitasman parte hartzen duten establezimenduen zerrenda bat nonbait kontsultatu dezakegu aurretik jakiteko edo ara joan behartzara ikurra ikusteko? Bai, ez dago, bere garaian, egitasmo hau Eusko Jaurlaritzak martxan jarri zuen, ez bakarrik Euskal Autonomia Erkidegoan, hau Nafarroan ere martxan da, adibidez aurreko batean Lizarrara joan nintzen, eta ikusi nun Lizarran hainbat establezimendu badutela euskaraz barra, eta iparralden ere jartzeko asmoa zuten, ez dakit ja martxan jarri den, duela 3 urte martxan jarri zen, baino ez dago leku bat, ez dago webgune bat, nun jasotzen duen, ze establezimenduk dauden atxikituta egitasmo honetan. Pentsatzen dut Jaurlaritzak izango dula asmoa hori egiteko, baina Donosti mailan behintzat ez dugu egin orokorragoa delako. Orduan, nola identifikatu lezakeen zeak jendeak nola hartzen du,